esperientzia zautzera, oine jolastok izetatik ingogun salto jolas librera, eta horretarako dakegu Ibon Mendozak azalduko dozku jolas gaitezen libre proiektua. Bere ikastetxien aurrera eruen daren proiektua da, idatzi eta gaur aurkeztuko zuen. Gainera, gorputz eskuntzako goi borrezen zintzilikatute dago, bakete matek irakurri eta sakondu gure badago. Bera, Ibon onda oihartzunen egon horretik Naparroen bai biherrien, da bueno, gorputz eskuntzako irakasli izetiaz gain psikopedagogian lizentziatu bada, eta horrek igual ikuspegi orokorrago bat emoten dutzena. Bere... Prest, Ibon? Bela, ba, bere eskulare dut mikrofonuz. Bueno, mila esker den hori, egia esan errespetu ematen duen hitzitia. Hitzain goizue jolas libreari buruz, eta ea gustatzen zaizue. Pena volumena, eh? Abes tu? Bueno, ikuste zute, ze polita ez, pentsamolde ezberdinetako jendia elkartuta oinarrizko eskubide baten alde ez, erabakitzeko eskubidea. Baina gure aurrekin ze pasatzen da, baldute benetan erabakitzeko eskubidea. Eta non ematen da, benetan aurrak zer egin nahi duten eta nola egin nahi duten eskubide hori ez. Pues jolas librean ez. Jolas librean aurrak erabakitzen duten momenturo zer egin nahi duten eta nola egin nahi duten. Beraiek dira jolasaren jabe eta bere buruaren jabere eta gidatzen dute eta zuzentzen dute jolasa. Inungo helduen eskuartzerik gabe. Eta gainera, oinarrizko gaitasun fisiko eta psikikoak bereganatzen dituzte. Bizitzarako kompetentziak bereganatzen dituzte eta uste kompetentzitza askotan entzun dugula, ez? Orduan, ze pasatzen da azkeneko 50 urtetan? Eskola orduak onditu indira, bai? Beste aldetik, aparatu elektronikoen erabilera ere izugarri onditu da. Badaude inkesta desberdinak, badago bat 2010-ekoa demoskopiak emandakoa, esatula aurrak hiru ordu terdi pasatzen dutela egunean aparatu elektronikoen aurrean, 2010, 2018 gaude. Pasatzen dutela ordu terdi telebistaren aurrean, ordu bete ordenagailu edo konsolen aurrean, eta beste ordu bete interneten edo mobiletan. Bai? Beste aldetik daukagu etxeko lanak. Etxeko lanak daude ikerketa asko onuragarriak diren edo ez, baina argi dagoena da aurrei denbora kentzen diela. Eta baita ere, aurrek normalean ez dutela gustoko. Bai? Hor badago anekdota txiki bat, Inglaterrako eskola batean gertatu zena, ba, irakasleak bializio nota bat gurasoi, esan ez, ba, ez dula eskolan bukatu bere lanak, ez ez, bukatu lanak etxean, eta orduan urrengo egunean etorri zen aurra lana bukatuekin, eta idatzita beste nota bat gurasoena, esan ez, ba, bukatu ditugu lanak, baina ezin izan ditugu arropa garbitu, ez ez, emate izkizut arropak eskolara, zue garbitzeko arropak, ez? Pues bakoitza bere espazioa daukagula pixkat, ez? Eta beste aldetik, eskolaz kanpoko jarduerak ere izugarri ugaritu dira, ez? Hemen, hola, dato txiki batzuk emateagatik, ni Oiartzunen lan egiten dut,
Oiartzun herri txiki bada, badu auzoko giroa, eta jendea auzotara, auzoan aurrak ateratzen dira, baina hala ere, ikusi ze kopuruak, ez? Hau udaletxeak emandako datuak dira, hirugarren mailatik aurrera, eta ikusten dugu, ehuneko 62-ak, bost saio baino gehiago ditula astean, ia egunero, bai? Eta ekintza kopurutan ere, 3-8ko ekintzak erdiak baino gehiagok egiten dute Oiartzunen, bai? Eta esadizue, badu bizitza, badu kaleko bizitza Oiartzunek, ez? Eta gainera, orain ikusiko dugu bideo bat, iragarki bada, baina nik uste oso ona dela, benetazko datutan oinarrituta dago, bai? What freedom was until it was taken from me. It's devastating. Then imagine they open your door. You have time to walk out that door and feel the sun on your face. It's everything to me. My daily outdoors time, I think it's probably the most important part of my day. So, how would you feel if your yard time was reduced to just 1 hour a day? I think that's going to build more anger, more... It's not going to be a good time. Would be torture. Well, do you know who does have only 1 hour outdoors per day? Children. Wow. That's depressing. If you don't have to throw the kids in the bathtub, they haven't played hard enough. Climb a tree, break a leg. You know, that's part of life. Learn to be a kid. Orduan ikusten zute, hau Estatu Batuetakoa da, baina eskenen berdina gertatzen ari da. Gero eta gutxiago jolasten dira aurra kanpuan. Bai, eta pentsatzezagun agian guraso kontzientziatutako guraso batzuk esaten dutela, bueno, ba gu, bideratu dezagun gure aurrak kalera, utzi dezagun libre jolasten, eta ze pasatzen zaio gurasoi gehien bat lehen hezkuntza, baina hor hezkuntzan ere pasatzen da, ba gero eta hor gutxiago daudela kalean, bakarrik daudela kalean, orduan, libre kontzeptua, oinarria dauka interakzio bat badago, eta jolasaren aberasgarritasuna hortan datza, ez, interakzio bat badago. Baina ze pasatzen ari zego, kaleak utxak gelditzen direla, aktibitateetan daudela, aurrak, denak idatua. Eta orduan gaur egun, azkenean zerta iritsi da, jolas libran aritzeko aurrak askatasuna pixka galdu egin dutela, ez? Eta gainera, oain arte, bagenekin jolaza garrantzitsua dela, baina badaude ikerketa ugarila, eta hortan pixka bat erreferentea Peter Ray dugu, dala Boston Collegeko Unibertsitateko irakasle eta ikerlaria, eta ikertzen dugu jolazaren evoluzio biologikoa, bai? Eta berak dio, ja harreman zuzen bat dagoela jolaz librea ez garatu eta aurre dituzten arazo batzuekin, ez? Orduan, badagola harreman zuzen bat horretan. Eta oinarria, arazo guztia, bueno, oinarria da, aurrek ez dutela sentitzen bizitza kontrolatzen duteni. Aurrek sentitzen dute, beraien bizitza kontrolatzen duela. Edo helduek, edo patuak, edo zirkustantzia. Baina ez dute sentitzen kontrolatzen dutela beraien bizitza. Bai? Orduan, arazoak, ikertu dituztenak Estatu Batuetan, izan dira, depresio gehiuki dute, ansiedade gehiago, sormena galdu dute aurrak, baita ere empatiare gutxitu dute, nartzisistagoa dira, eta gero aipatzeko ere bere buruaz beste, zerotik amalauea, 50 urte hauetan, orain aurra direnak, laukoiztu eginda, bere buruaz beste egindun kopurua.
amala urtetik hogeita bostea bikoiztu eginda, eta kuriosoena da, berrogeita bost urtetik gorakoak direla, orain dela berrogei urte, gazteak aurrak izan zirenak hoi hor jetxin da. Eta Peter Gray dio izan dela, beraien libre jolastu aritu zirelako. Eta gainera garaiarrietan, estatu batuetan, guda hotza sakaten Errusiarekin, eta berez, bildurra okibar zuten, eta ez ziren zorion txubizi, baina berak esaten dio, justo datua kontrakoa diela, ez? Eta nire kasuan pixkat ere horrela izan da, ez? Hor goian dago narrazia da ni eta nera naia, eta kriston eroitzapen hona ditut, ateatzen ginela kalea, eta egoten ginen, arratsalde osoa, gu bakarrik arazoa konpontzen, jolasten, bai, ikasten azken finean, helduen esku hartzerik gabe, bai? Eta garai horiek ezien erresia, kalean tensioa zeon, eta, ba, dependen horrek esatizun, esango izula, gara izaila ziala, bai, baina oroitzapena neria osona da. Orduan, ba, pixka bat hori, libre aritzen ginelako, ez ikasten. Eta, ze gehiago ikusten dut, jolasa, guk deitzen dioguna jolasa, orokorrean da, helduek irakutsitakoa, bai, orduan, oso asimilatua daukagu orokorrean, eh? Aurrek bakarrik ikasten dutela helduek irakutsitako gauzekin. Beraiek bakarrik aritzen direnean ez dutela ikasten, ez? Eta denbora galtze utzi huts bat dela. Eta nik uste tor, ba, oker gaudela, ez? Jolas librea ikaskuntza bada. Ikasi egiten dute. Bizitza kontrolatzen dutelako, lehen esan dizu, eta arazo gehiena da ez dutelako beraien bizitza kontrolatzen, bai? Bizitzarako kompetentzia bere garatzen dituzte, arazoa konpondu, talenana, berritzaileak izaten dira, sormena lantzen dute, arriskuak hartu, porrotaz ikasi estresari aurre hartu, eta fijatzen bazeate gainera, hemen azpimarratuta dauden hitz hauek dira justo gaur egun, etengabe aldatzen ari den lan mundu horretan eskatzen dizkiguten ezaugarriak. Bai? Eta behira zerrexea dakagu, utzi libre jolasten aurri. Bai? Eta aparte, mundua ez dela deprimentea, zoriontasuna bizi dutela, lagunekin empatizatzen dutela, ez dira lain narcisistak, eta beraiek, beraien esperientziak egunerokoak jolasan, trasladatzen dute jolasea bai honak eta bai txarrak. Hor Freudek ere esaten zuen, jolasa gauza oso serioa zela, zehaitik transmititzen dute beraientzako pixkat traumatikoak izan diren esperientziak ere jolasera, bai? Eta gero azkenekoa guri interesatzen zaiguna, ez? Kompetentzia motorra ere garatzen dutela jolas librearen bitartez. Orduan, puntu honetan iritsita, zer egin dezakegu, ez? Importantena da, netzako konturatzea, kontzientizatea arazo baten aurrean gaudela. Konturatzen bagea arazo bat dagoela, bakoitzari okurrituko zaizkizuela 1000 ideia, eta hortik, pixka bat piztu dezakegu beste mundu bat aurrentzat, ez? Peter Ray okurritzen zitzaion, ba, espazioak okupatzea, guraso taldeak elkartu, espazio bat okupatu, edo errepide bat itxi, edo nizerraki parke bat, eta gurasoak bakarrik egitea vigilantzi bat, baina esku hartu gabe, eta aurrak libre jolastu hori, ez? Azkenean, agian iritsikoa momentu bat, sortuko dena estreskolar bat, jolas librearena, bai? Neri okurritzen zaizkit bi modu, ez? Bat, izan daiteke eta justo kurutziagakoa amez badala, ez? Ba, jolastokiak moldatzea eta beste jolas garai bat sartzea. Jolastokiak moldatzen baditugu eta sortzen badugu espazio bat ez duna esaten, espazio hori horretarako da eta gai naturalekin osatzen badugu espazio hori jolastuko dira libre eta emango diogu aukera gehiago jolasteko. Gainera beste jolas garai bat sartzen badugu, ba, Laia Mestre bain dela bizkasturte oso ondo esplikatu zigun bezala, hobeto asimilatuko dute ikasketa, bai? Zein mugitu dira, gure neuronak aktibatuko dira, eta hobeto ikasiko dugu. Eta beste aldetik, komentatu nahi nuen ere, Penny Richard pedagogak esaten duena, gaur egun parkeak ari ditugula egiten, hain seguru, baki Juan Txolanda bereak hori eskatzen duela, baino, aurrak trebetasuna galtzen ari direla, bai? Orduan, arrizku esak sortzen ari dula, oa hendik min gehiago zaitik trebetasuna galtzen nahi dira, ez?
Orduan, ni gero bigarren aukera da gorputz hezkuntzan zer egin dezakegun, bai? Hori zan klaustro mailan, eskola mailan, nik lan badauka, zei denbora gutxi da daukat orain, zea, dago gorputz hezkuntzako horrian dago, orduan ikusi lasai, komentatu nahi dezutena, orduan, niretzako da pixka bat gorputz hezkuntzan daukagu ordutegi oso gutxi. Hemendik ere eskertu nahi ez zoatek egiten duen kriston lana etengabea, gure eskubideen alde borrokatzen, ba, pixkat ordu gehiago sartzeko, ez? Eta gai asko lan nahi ditugu, baina nik uste dut, honi ere tartetxo bat eskaini bertzaiola, eta gehien bada pixkat eredu aldaketa, ez? Aurra izatea protagonista, berak sortzea, bera izatea protagonista horren, bueno, kreatib, sormena lantzeko bera izatea oinarria, ez? Eta orduan, nik zer ikusten dut pixka bat eskoletan edo gutxinez nire eskolan gertatu dena, ez? Aurre hezkuntzan psikomotrizitatea lantzen dute, mugitzen dira gehiago lehen hezkuntzan baino, bai? Eta lehen hezkuntzara iristen direnean, oso estatiko daude gu ere gure arloan oso bideratua egiten ditugu ekintzapia, baina bideratua dira. Orduan pasatzen dira, pues pixka bat dena antolatua izatea. Ez auki dute espazio txiki bat ez antolatua, baina de repente ja dena antolatua da. Orduan salto hau, gainera mundu magiko batean bizi dira eta objetibora pasatzen dira, salto hau nahi ustez justo lehenengo zikloan garrantzitsua da oraindik eskaintzea jolas libre aukera hori, ez? Orduan, nik zer egiten dut hori hartzunen? Gimnasioa prestatu egiten dut, eta libre jolasten dira, bai? Orduan hemen asko esan dezakezue, jo bai, libre jolasten dira, baina agian usten badiozu libre, agian guri interesatzen zaigu mugimendua eta gelditu daiteke txoko batean geldi, bai? Orduan pixka bat hemen naztu ditu bi adituen erabiltzen duten estrategiak, ez? Adi, naztu ditut aukuturierrek aurre hezkuntzan erabiltzen duna, eta hortik hartu ditut gehien bat faseak, zer fase eduki behar ditun saioak, eta beste alde batetik Julia Hernández, aditua dela ere, eta jolas libreari buruz pila bat landula, eta hor hartu dut oinarria gela egunero egokitu behar dela desberdin. Zergaitik, horrela pizten dut nahia mugitzeko, aprobatzeko gauza berri bat, bai? Orduan, atondu egin behar dagela aldiro desberdin. Eta hor ere Montessorioen oso arraka, bueno, famatua dago Montessorik ere, hortan oinarritzen da, ez? Inguru giroari garrantzia ematea, ez? Orduan, nola prestatzen dut gela? Daude elementu fijo batzuk, bai? Direla, pues, txirristak egina banku suediarrekin, sokak zintzilik, bai? Hor, pixkanaka gantxo batzuk jarri izan ditut nire gimnazioan, baina ez dizuet dizutu nahi, hasi daiteke edozen gauzakin simplekin. Eta gauza da, beraientzat pixka terakargarri izatea, bai? Eta orduan, saio guztitan aldatzen dihoa. Eta gero daukate beste material bat mugikorra, ez dutena erabiltzen lehenengo bost minututan, bai? Lehenengo bost minututan nahi dut mugimendua, nahi dut txokoak izautzea, eta gero ja azten dira material horrekin jolasten, bai? Bi unitateko lan bat da, lehenengo unitatean materiala dira pixka bat esan nahirik ez duten materiala, bai? Ba, pixka bat gehiago simbolizatzeko aukera emateko. Ba, sokak, zapiak, ustailak, lotura ukitzeko pixka psikomotrizitatean egiten denekin. Eta gero ja, bigarren unitatean, ja baiz, ateratzen ditut gorputz hezkuntzan erabiltzen dugun material pila bat, pala, raketa, baloia, bai? Eta horiekin ere bestera batean jolasten, ez? Orduan, esan dizue, jarraitzen dudala aukuturrierren faseak, ez? Faseak, da, lehenengo sarrerako fasea daukagu, hor elkartzen gara borobilean, eta hor, komentatzen dugu alde batetik nortzuk etorrien, nortzuk ez, pixkat aukuturrierren metodologian entzekua, nola dago montatuta gela, ze segurtasun neurri hartu behar dituzte, zeti libre jolastuko dira, baina, esan behar dugu, pues, kontuzor, eta gero, lehenengo bost minututan ez dutela jolastu, arduradun batzuk daudela ere, gero material hori jasotzeko,
Eta gero bukatzen dutenean, bueno, hain ikusiko dugu, bale? Ordu lehenengo fase honetan, azalpen bat egiten da, eta gero bigarrenan jazten dira jolasten. Lehenengo 5 minututan ezin dute materiala erabili. Eta jarduera motorra garatzen dute, gero jarraitzen dute gehiengoak jarduera motorra, baina beste batzuk simbolizatzea behar dute, eske beharrezkoa daukate. Eta orduan jazten dira zapilekin, ustaiekin, ja, jolasten libre bakoitzak bere munduan, hasierako kor horretan ere hitz egiten dugu, arazo bat gertatuko bada nola bideratu, eta normalean egiten dutena da, beraiek bakarrik juntxoko batea eta hitz egin. Hitz egin zer gertatu den, eta nola bideratuko duten beraiek. Saiatzen naiz ez esku hartzen, bai? Eta gehien bat nola konpentsatu egindako mina. Eta gero, azkeneko fasean, adibidez, Julia Blandezek dauka marrazkia, dauka txoko batean nahi dunak, idazten du marratxo bat, baina niri oso egokia, etorri zait, bukatzen denean saioa, gero, garrantziazko dauka, hitzesko, bukarako errituala, bai? Hor hitzen bidez, ebalatzen dugu, nola sentitu gehan, zer aldatuko genuken, eta, klaro, pausua oso violentoa zentzen, dio, hendik jarraitu nahi dute jolasten. Orduan, hau, zentratzeko zondo dator. Pasatzen dira, jarduteko gozamen horretatik, pentsatzeko gozamenera, ez? Eta plasmatzen dute beraiek bizitutako esperientzia horrian. Ja ekartzen dute pentsamendura. Bai? Beraiek elkartzen dira nahi duten bezala, ikuste zute hor txokuan nola, ja, arduradunek gorde dute materiala, bai? Eta bukatzen degunean marrazki hau bai da importantea, irakusten zaie bestei egindakoa. Bai? Eta kontatzen dute bakoitza zertan jolastu den, eta pixkatorrela, ez? Eta gero bukaeran, bueno, lanean sartu ditut ebaluazio horri hauek, lehen egiten nuen bakarrik hitzez, baina importantea dela iruditzen zait, bai? Baina bukaerako korruak ere esan nahi handia daka, zei, dior informazio asko jasotzen dugu, nola sentitu diren, nola bideratu diren gatazkak, zer aldatuko luketen, ordu nik daukat, unitate eredu bat, baina askotan aldatu izan dut, bai? Zerbait nahi bat dute beraiek errepikatzea jartzen dut berriro, eta ebaluazioa da, koebaluazioa, irakasle ebaluatzeko horri bat, eta autoebaluazio horri bat, ez? Eta, bueno, bukatzeko nola, esan diatea pixkat azkar egin behar nula, komentatu bi artisten hitzak, ez? Picasso bere garaian esan zuen, hau guztia jaiotzen direla artistak, baino gero handitzen direnean arazoa dituztela artista jarraitzen izateko, ez guk mugatzen ditugula. Eta beste hitz batzuk, Eduardo Galeano, idazle eta gazetari uruguaiarrena, esaten dula, suerte handia eta ikaragarrizko magia daukatela aurrak lortzen, aurrak izatea lortzen duten aurrek, ez? Orduan, ea guk sortzen diegun magia pixka bat, ez? Ba, aurrei libre jolasteko, ez?